uin funtzioa uste dugu, eta ikusten duzuenez, uin funtzio balio bat dauka, 0 estana, tarte honetan. Hemen txaukagu honen irudia. Eta balioa da basati erroa. Bueno, zein da, galetzen dikutena da, zein da P momentua neurtzeko dentsitate probabilitatea. Beraz, Pren dentsitate probabilitatea eskatzen digute. Eta gero, bigarren galdera da zein da momentu positiboa neurtzeko probabilitatea. Bi galdera ditugu. Bueno, orduan egiten diguten galdera dentsitate probabilitatearekin erlazionatuta dagoenez, ondo dago, baztez ere laseo egoteko, hemen txaukagun uin funtzioa normalizaturik dagoen edo ez ikustea. Eta ez badago, orduan normalizatuko dugu. Beraz, horretarako egin behar duena da, aztertu zein den honen norma, beraz, integrala, minus infinito da, uin funtzioaren modularen karratua diferentzial x egin behar dugu. Kasu honetan daukagun uin funtzioa 0 indiferentea denez tarte honetan, hori uin funtzioa bere balioekin ordezkatzerakoan, orduan mugak ere kontutan hartu behar ditugu, aldatu edo muga egokiak jarri behar ditugula, ze bakarrik tarte honetan 0-ren diferentea dugulako. Eta bere balioa dugu bat zati a. Eta integrala egiten bat dugu, erraza dugu, argi ikus dezakegu nola batekoa dugula, eta orduan bai, normalizatuta dago, eta orduan erraz lasa egin dezakegu lan, Pren momentuaren dentsitate probabilitatea kalkulatzeko. Orduan, Pren momentuaren dentsitate probabilitatea kalkulatzeko izatez lehenen urratza bezala guk aztertuko dugu zein den Karen uin zenbakiarekin lotutako dentsitate probabilitatea kalkulatuko dugu. Izatez, hori kalkulatzeko lehenengo eta behin, egin behar duena da, uin funtzioaren Fourieren transformatua. Ze Karen dentsitate probabilitatea, uin funtzio horren, Fourieren transformatuaren modularen karratua izango dugulako. Orduan, lehenengo urratza, beraz, izango da AK hori kalkulatzea. Zuzenean ez da, Karekin momentuarekin dago lotuta, egongo da lotuta, baina Karen funtzioan izango dugu lehenengo urratza bezala. Beraz, lehenengo jarriko dugu zein den hori, goratzeko, basati erro bipi, uin funtzioa, eber minus ikx diferentzial x, eta mugak, printzipioz, orokorrak dira, minus infinitotik infinitora dijoa. Doaz, hori bai. Hori bai, kasu honetan daukagun uin funtzioa 0 indiferentea den tarte honetan, orduan muga hori, uin funtzioa bere balioekin, hau da, basati erro arekin ordezkatzerakoan, baita muga egokiak jarri behar ditugu. X0, a biren, eber minus ikx diferentzial x. Integrala egitea oso arraza dugu eta erraz ikus dezakezue nola horren balioa dela erro bizati pia sinu k a biren zati k. Orduan, hau ja kalkulatuta gero, beraz Fourieren transformatua kalkulatuta gero, ja zuzenean, jarrezakegu zein den Karekin lotutako dentsitate probabilitatea. Hau da, Karekin lotutako dentsitate probabilitatea PK hori da AKaren modularen karratua jarriko dugu. Zein den beradierazpena dugu bi zati pi a sinu k a biren zati k. Karratu. Hau da daukagun Karekin lotutako dentsitate probabilitatea. Zer esan edu horrek? Horrek esan eduena zera da K eta K gehi diferentzial K tarteko uin zenbakiak neurtzeko probabilitatea dugula hortxe daukagun PK hori bider tarte honen zabalera diferentzial K zer esanik ez, diferentzial K hori txikia izan da. Eta K guztien balioa neurtzeko probabilitatea izango da guzti honen batura. Eta Karen balioak minus infinitotik infinitora dijoaztenez, orduan, honen integrala egin ezkero, orduan hori batekoa ematen digu. Hemetxagoen probabilitatea esan dugunez, jarriko dugu, da, dentsitate probabilitate hori da Akaren modularen karratua bider diferentzialka. Minus infinitotik infinitora. Baina guri eskatzen diguten ez da Karen dentsitate probabilitatea, baizik eta Pren dentsitate probabilitatea. Zer esanik ez biak erlazionatu daude. Daukau P hori da H barra K. Edo K, P zati H barra.
Orduan, peren funtzioan daukagun dentsitate probabilitatea kalkulatzeko egingo duguna izango da hemen egingo dugu aldagai aldaketa egingo dugu. Karen ordez, peren funtzioan jarriko dugu. Baina egingo dugu integralen barru guztian egingo dugu. Bueno, orduan, hori egiten badugu, zera dugu. Dala berdin, integrala, minus infinitotik infinitora, orduan, karen ordez jarriko dugu p zati h barra, orduan, hemen izango dugu a p zati h barra modulo enkarratua diferentzial p zati h barra. Bueno, orduan, hau hemen txago modulo enkarratuaren barruren ematen badugu, daukaguna zera da, dala berdin, integral minus infinito infinito, a p zati h barra modulo enkarratua zati erro h barra, utzi da zuen holan jartzen, guzti honen modulo enkarratua diferentzial p. Orduan, nola interpretatzen dugu hemen daukagun guztia? Hau dugu izatez, hau dugu P eta P gehi diferentzial P tarte horretan neurtzeko dentsitate probabilitatea. Hau da, Pren dentsitate probabilitatea. Guztia hauze dugu Pren dentsitate probabilitatea. Eta era horretan, P guztieko momentuaren batura eginez, minus infinitotik infinitora, horrek emango digu batekoa. Orduan, Pren dentsitate probabilitatea, era honetan adieraz dezakeguna, ez da soilik hementxe daukagun horretan K horren ordez P zati h barra jartzeak, baizik eta hortaz gain, hementxe daukagun diferentzial K horrekin honekin lotutako aldagai aldaketarekin lotutako ekarpen bat ere, agertzen zaigunez, horren adierazpena ondoren dugu. Zati h barra, karratu zati h barra. Beraz, hau dugu P-rekin lotutako dentsitate probabilitatea. Izatez jar dezakegu, horretarako ez du mereziz jartzea honik dagokion adierazpena, guzti honetan egin behar duguna, hementxe adierazko daukagun adierazpen honetan, hementxe dagoen K honen ordez jartzea P zati h barra, K honen ordez jarri P zati h barra, eta hortaz gain beste faktorio hauze kontutan hartu behar du. Bueno, ja beraz, badaukagu zein den P-rekin lotutako dentsitate probabilitatea. Eta gero eskatzen digutena, da zein den, K edo P, berdin dialoko, positiboa neurtzeko probabilitatea. Orduan, P hori edo K hori positiboa izateko probabilitatea zera dugu. Integrala, karen balioak positiboak izateko beraz tartea da kontutan hartu behar duguna, da integrala bi zati pi a sinu karratu k zatia k bidera zati bi zati k karratu diferentzial k. Hau da egin beharreko integrala. Integrala dauz egitea oso zaila da. Izatez orain ez dakit nola egin integrala. Bai? Baina badaude beste era batean, agian pixka bat gainetik edo urrunagotik ikusten badugu, hementxe daukagun karekin lotutako dentsitate probabilitatea bikoitea da, bai? Horrek esan nahi du, K positiboak neurtzeko probabilitateak eta K negatiboak neurtzeko probabilitateak berdinak direla. Eta guztien probabilitatea bateko izan behar da. Beraz, K positiboa neurtzeko probabilitatea, zein K negatiboa neurtzeko probabilitatea berdini izan behar denez, eta guztia bateko izan behar denez, derrigorrez K positiboa neurtzeko probabilitatea erdia izan behar dugu. Beraz, ez dugu behar izan, kasu honetan, aprobetxatu indugu, ez dugu kalkulatu behar izan, hementxe dagoen integrala, aprobetxatu indugu zein den, daukon dentsitate probabilitateak duen simetria propietateak. Eta simetria, kasu honetan, bikoitia dela. Eta simetria probabilitate hori erabiliz, ondorioztatu dugu K positibo izateko probabilitatea, zein P positibo izateko probabilitatea, zer esanik ez berdinak dira, eta biak bat zati biren ditu.